Jepa ekipo, ongi etorri Traileroak podcastera, gu Mikel eta Lander gara, eta podcast honetan Euskal Mendi lasterketekin zerikusia duten gai guztiak zuekin partekatzera gatoz. Haupa ekipo, hemen gauz, gure 3. kapituluen, eta gaur ekingo gu hemen kirol nutrizioan espezializatutako nutrizionista bat, Garazia Basolo. Eta galetuko txegu zauza piloa, targituko gu zalantza danak. Eta hori, Mikel, zuk zelan daroa zu nutrizioan asuntoa? Egiz esan gero eta hobeto, Unaz aldatzen, eta gainera horren erruduna, pizkate galasi da, nire nutrizionista eta bindala bai urte eta zintzen berarekin lanien, eta berak asko lagundu dozte bide horretan, baina nik uste asko betu dutela, lehen nintzen gutxi jatekue, eta azkenien asko erretzen dozunien eta gutxi sartzen dozunien, azkenien arazo edatoz beti. Así que berak kontauko esku gehiago. Zuk zelan erutozu jateku eta zelan? Nik ez dut eukin inoz, nutrizionista, eta egia da beti kontrola bizen dutela ondo pisuen asuntoa, beti aurkitu naz energiagaz bebai entrenatzerakoan. Orduen, normalean jato danetarik, apurbet, lehen jaten eguen txarrau, egie da, eta igual azukre gehiago, boieria industrial gehiago, ultraprozesauak, baina, izaiatzen az danetari jaten eta hobeto jaten. Normalean, batzuten igual kapritxoren bat edo sartzen da, baina nik uste hori naturala gai da nutrizioan. Nik uste oso garrantzu dela, bai, lar zorrotzak ez izetia, azkenien, bai, zorroztasunak bai ekartzen dauz gero ondorioak. Así que... Hori da. Oin galdegutuko zagu garaziri ez, pizkate danetarik, así que nik uste tamen deko gula zain, eta sartuko zagu, esango zagu... Eta sartuko gu, bai. Haupa garazi, ongi etorri. Apa egunon. Hemen deko gu Garazia Basolo, lehenik eta baina eskerrik asko gurekin hemen egotiarren gaur, ekin dugu ze arazo batzu, baina emoten dago konpondu dugu zela. Eta Garazia Basolo lehen esan dugu moduen, kirol nutrizionista da, eta, korrikalari eta resistentzia kirolariekin esperientzia profesionala ondizedeko. Beraz, gaur aprobetxauko dugu pizkate kirol nutrizioari buruz eko guzen zalantzak eta puntu desberdinak argitzeko. Eta, honetaz gain Garazi gai mendikorrikalarize da, gaikar taldeko mendikorrikalarize, oso maila altuko gainera, baina, gaur bere alderdi profesionalien zentrauko gara. Así que Garazi, ez dakite pizkate zure burue aurkeztu aldozun, nor zara, zein zendan zure ibilbidie pizkate nutrizioan eta zen heldu zinen kirol nutriziora. Bai, hori ni Garazinaz, atxabaltakoa, eta hori, beste gauza asko nartien, kirol nutrizionistianaz. Eta zela heldu nintzen nutriziora, egiz esan da uste dut, nutrizioa ikasten aztela jakitxoka apurtxoa zelan hobeto edo... Uste dut horregaitxik aukeratzen nagoela karreria. Gonitzen hori eta psikologian artien. Eta, ez dakit, gero azkenien, niretzako baino ikusi dut, jendiantzako importantia dela, ze importantian jatia, eta, ingustu da jate gaur egun hori, ez dakit, helaraztia, konsultan, itzaldixetan, olakoetan. Oso ondo. Garazi, haupa, ez totxuta gurtuz. Egon gara hemen kortea gaztana eta nuen gure gelditu. Garazi ze harremondeko zu traiarekin edo kirole resistentziarekin? Gaur egun mendixen ibiltzea guztetak jat. Ez dakit nik kirol nutrizio masterra inauen Bartzelonan, eta ningula sinitzen mendixen ibiltzen. Asko gustago jaten, eta gaur egun, gaikar taldien hau Mikelek esan da moduan, eta, ez dakit, karrerak itxen ditu, baina gustatzen bat entrenatzia, eta, uste dut, relazio politx bat daukotela treiakin edo, kirol munduakin. Korrikalaritas aparte beste kirol edo beste kirolari batzukin beda egiten dozu lan, hasi? Suposatzen dut igual txirrindu daizeketa, baina beste kirol desberdin batzuk, bai? Gehixenak die igual korrikalarixak eta txirrendularixak, baina, zer gixo daukot, honek, zelan da, judokoak, crossfiteko batzuk,
Baina, bueno, eske gehienak egiten da erresistentzuak, gero hipertrofiakoa, baina bai, erresistentzia gehien bat. Vale, perfecto. Bueno, egingo txuguz galdera orokor batzuk, bale? Kirol nutrizioaz lotutakoak. Eta lehenengoa da, zein uste duzu garazi dala erresistentzia kirolari batentzat, elikaduraren aldetik, basikoak eta ezinbestekoak diesen alderdiek. Bueno, a ber, esango nauke elikadura dela basiko bat, edo zeinentzako bizitzan, osasunerako eta bizitzeko eta arnasteko eta egoteko, eta kirolarixetan, horre garrantzi handixea hartzen daula gehiago, azkenien dauko, danik daukien behar izanak, gehi gastu kaloriko hori daukienak. Orduen, bueno, oinarrixea jatia bierdan beste, ez dakit, elikadura daukon garrantzia. Askotan igual entrenamendu eta muten dotzau, baina gero egisa da janak ez ditugula asko adaptatzen. Orden hori ikusteko dela basiko bat, eta gainera, zorionez gure esku dauen zeo, zer, azkenien, ez dakit, beste gauzatu genetika tolakoak ez, baina zer jaten dugun eta zer ez dugun jaten egunerokoen gure esku dau. Eta zein uste duzu dela ezinbesteko eta adibidez karbohidratuen aporte minimoa, edo igual ze makro importanteak azalduko guzen apurbet makroak zer diezen, baina zeintzuk uste duzu diezela holan basikoak, errezistentziako kirolari batentzat? Bueno, karbohidratuak, duda barik, karbohidratuak batez, azkenien danetik, eski ez da un nutriente principal bat, importantia danetik behar, ez dakit behar, bai karbohidratuak, proteína, grasak, mikronutrientiak, oin esplikauko itxugunak, baina bai, eski karbohidratuak esango nauke batez bez, gaur egun proteína ustot ez diela azten, eta karbohidratuak batzutan astu itxen dielako edo bilurra gaitxik, kontsultante ikusten dut bastante, batzutan pixkat eskasak izaten diela. Eta gero bai, grasak bai, aipatu beharra dago, askotan daukula tendentzia ondo jateko, ondo jaten dut, oso garbi jaten dut, eta gero kirolasetan askotan ez daukula kontutan ze gastu kaloriko daukun, eta hortara heltzeko, grasak bai importantiak dira. Baina, bueno, danetik eta variadito eta platerien danetik egoteko. Vale, eta honekin lotute bai, zeintzuk die zuke konsultan ikusten zuen akatz korrikalariek edo kirolarisek egiten nahi esan akatzik handizenak, suposatzen dut bat hori izango zala, karbohidrato itxi jatie, eta holan besteren bat askotan ikusten dozune? Bai, karbohidrato, alde batetik garrantzitsuena, azken aldixen gehixen agertza jaten igual da gutxiei jatia. Gutxiei jatia da azkenen gorputzak beharra dagoen baino gutxi mutia. Orduen hori azken aldixen bastante agertzagat. Eta ustot bi arrazoi dauzela, bat izaleike igual ez jakintasuna, azkenen igual azten garenien kirolien edo superrondo, motibautan hau, kirol gehiago itxen dut, baina karo, gero adapta onbio elikadura hortara. Orduen ez jakintasun batetik, eta bestatzen bilur batetik, bai, azkenien gaur egungo gizartien ondo ikusitza dau, pixu gutxi eukitzia, argalegotia, holan azkarra ingote, azkarra itxumendixak, eta karo, horrek emoteu bilur bat bai, torden azten gari gutxi jaten. Orduen, akats nagusia eta arrisko ondixaukona hori ikusten dut. Gero bai askotan karreretarako eta zeintzen ditugula gauzak pilo bat, karreretan hartukot gel bat, hartukot ez dakizer, baina gero hori azkenin entrena hoin bida. Orduen hori behizeleike akats bat, askotan, igual, karrera zaintzen ditugu, baina ez dugu hori, ez dakit, entrenamendutan lantzen. Eta gero horrek eragileike arazo gastrointestinalak, edo karreran ez batia inondo, edo tripako minak, edo... Orduen, ez dakit, ointxe horrei bi akatsak etortzagat, nagusik. Justo lehen egonaz, zain egon garen komentatzen lan derreri, oin hori komentatu zulen nire kasue olako izen dela. Orduen komentatu dut da izarreran nik zurekin egiten dutela lan. Eta bai jenteek entzuteko edo baten sentitzen bada pizkat identifikaute, ni lehen nintzela gutxi jatekue, kirol asko itekue da gutxi jatekue, eta zurekin hasi nintzenetik igarriotela kriston aldia, askoz begeiza jaten dut, askoz begeiza disfrutatzen dut jaten, eta gero errendimenduen saltotxo hori igarri dut, eta nik ustot arrazoi handi bat hori dala. Beraz, animatzen dut, jentiei animetan dut, eta ez obsesionatzeko hainbeste pisuak eta gutxi jaten eta jateko bihar dauena eta bilur barik. Eskerrik asko, Mikel. Esan bierraukot, Mikel, aterak
aldatu eta haunditxu diela azken hilabetetan. Vale, bastante. Vale, argituko dugu zen kontzeptuek, Lander, pizkate zuke Bai, botako zezu galderak. bale. Oin garazi argituko guz kontzeptu batzuk, gero hurrengo galderetan erabiliko dugu zenak, entzuleak gero ondo ulertzeko, bale? Eta hori, aipatu duten lehenengo kontzeptua, makronutrienteak, zer direz, zeintzuk direz, eta zeintzuk direz bakoitzaren funtzioak. Vale. Makronutrienteak azkenen die gorputza kantiade haundixen behar ditxun mantenu gaixak, likagaixetatik lortzen dienak, eta hor, danoi ezagunak itxeko, ez die azkenen karbohidratuak, proteinak, gantzak, esplikau bengo gaizetarako da makoitza? Bai, aipatu gure bazu. Makronutrientia di horrek, eta orden daneukie funtzio desberdinak, baina karbohidratuak izango ziren batez be nagusiki energia funtzioa daukien nutrientiak, egongo ziren hori, pasta, arroza, quinoa, kuskusa, patata, fruta, zumuak, horri dauki karbohidratuak. Gero izango ziren proteinak, ez daukie funtzio energetikoa, euren funtzioa da egituratzailea edo estrukturala, egunak eta rekuperatzen edo estrukturatzen laguntzen daue, eta proteinak die, animalia jatorrikoak, okelia, arraina, arrautzia, eta gero landare jatorrikoak izelik esena, lekaleak eta horko eratorrixak. Eta gero grasak behi daukie funtzio energetikoa, hormonen osagaiak dira, así que superimportantia da, osasun hormonalerako eta hori dana, eta hor sartuko ziren, olixua, aguakatia, zeitxuna, frutosekuak, olakoak. Eta gero dauko mikronutrientiak, dia azkenien mantenu goixak, baina kantiade gutxi hauen behar ditugunak, eta azkenien ez daukie funtzio energetikoa tola, baina die superimportantia gorputzak ondo funtzionatzeko, organismorako. Eta horri izango ziren vitaminak, vitamina A, D, K, letra pila badaz, eta mineralak. Izango zera kaltzioa, burdina, magnesioa horrek. Hasiko hori makronutrienteak eta mikronutrienteak. Eta ze behar daukirolari batek, hartzia bere egiturat egunerokotan. Vale, perfecto. Nik zute oso ondo azaldute eta oso bat geratu dela. Bai. Beraz, hori jakin deia, hasia dela pizkate galderekin. Vale. Hasiko gara pizkat egunerokuen korrikalariek egin dugu zen ohiturak eta zelan aldatu aldugu zen horrek ohiturak. Eta holan galdera moduen zelan janarizet pisatzen, ze hori, bauz korrikalari bat, kirolari batzuk janarizet pisatzen da bienak eta beste batzuk igual nire moduen ez diate gustatzen asko hain zehatza izeti edo hainbeste kontrol eruti ez egero obsesioa bitena, orduen nahi dago pizkate ez hainbeste ez kontrolatie, orduen janarizet pisatzen ez dauen baten batek zelan jakin aldau larrei gutxiegi edo ondo bier dauena jaten da bien. Eskor azkenin sintoma asko daz kontuan eukibiko dienak. Ez da janarixa pixatu biherrik elikadura egoki bat eruteko, referentzia asko daz, baina hor konturatu geike gutxi jaten gabitzela, ostras, nau nekatu hau egunerokotasunien, ez dakit humori aldatze jat, errendimenduan igertzo eta poliki-poliki doi emoteltzen, pixu galera edo esponai pixau ostra, ikusten dut, gorputzien ikusten dut, erropak dauko nasai xau, edo ez dakit, sintoma desberdina daz. Baina batez be, igerriko da egunerokotasunien fijo. Gauzea, kirolarixetan daukun masokismo puntu bat bebai da, askotan, molestia daukot, kantzautan hau, baina jarraitzu ingot, hori be, pixkat gorputza jentzun behar. Eta janarixa pixu barik bebai, nik uste horri badauzela. Gero hori esan dutena, kirola itxen hasta masare edo gehi xau itxen bozu, fija hoin beko zare zure plateran egituria bai aldatu inbidala. Ez tala lehen kirola itxen ez hauen moduko plater bat. Pixkat, intuizioakin eta gorputza entzuten. Eta bebai, importantia da batzutan, daukunien edo, ez dakit, denboriago etzen erolan, profesionaletara fatia. Azkenean berak indikau leikelako, bai pixauta, bai pixau barik, bai argazkisekin, bai referentzia batzukin, igual hau nahikoa izeleike, ez? Nik zentu horretan, bintzen nire kasuen, nik uste batzutan bebai normaltzat hartzen dugu zela gauza batzuk, adibidez, nik lehen igartzen nahen,
hori, itxena bezala entrenuek, eta, igual entrenatzen eta ondo soiez, baina gero hortik kanpo, nekatute eta pizkat, ez dakit, pizkat astun moduen, eta azkenien igual askotan olako gauzak normaltzen doguz, baina hori, igual konsultatzen dozunien profesional batekin, adibidez, hori, nutrizionista batekin, igual ondo dago argitzeko da ikusteko olako sentsazioek ez diela normalak, ez? Baina gero, igual ikustu zuzue errendimendu ez doiela bajatzen o batzutan, eta azkenien beste gauza batzu normal duiten dugu, baina bueno, hori, ikustote hori da supergantzu, ez? Jakiki gorputzen zuten, eta normaltzat esartze, hori, kantzaute gotie beti, sentsazio txarrekin, eta olakuek. Hori da. Gainera, bai, nik uste gainera, batzutan, hori zuek eratuzena gutxiei jatiak edo, ez da, igual, a corto plazo, igual, asizare korrikan, hobeto bategatzu, eta a corto plazo, igual, apurtxoat errendimendu hobetuko da, baina, hilabetiak pasauela, fijo, hori bajatzen dela, inkluso lesinoren bat, analitikak behin interesagarrixak izango ziren, noiz behin kaitxia, eta ikustia, askotan igual, jaku okurriru behitzen, eta goiet, eta ostras, dago anemia bat, hau, ez dakit, hori behin nun baitxetik etorreleike. Orduan ez dakit, azkenien gauza pilo bat eukibide kontutan. Baina batez be, gorputzen zuti eta kasu itxia. Vale, eta janarize pisatzen badozu edo, emonaldie kantidade minimo batzuk makronutrienten aldetik errespetauen bidiesenak, edo minimo batzuk. Bai, a ber, berez rekomendazio batzuk badaz, baina, karo, gauza da teorixa eta gero pertsoniak bier dagoena edo nundik datorren. Adibidez, teorixa nola numeroka fandaba, ez dakit, adibidez, karbohidratuak gomendatzen. Osa, normalien makronutrientiak eta gomendatzen die gramo makronutriente kilogramo pixoko. Osa, imaginau, karbohidratuak adibidez, segun, 3-12 gramo kilogramo tartien, egunien. Karo, deskantzo egun baten, igual edo pertsona, ez dakit, 3-5, eta ja, egoten gare karga de hidratos bat itxen, 7, inkluso elite batek igual 10, proteinak, izango zen, ez dakit, 1,4, 2,2 tartien, eta grasak, izen bide, kalorixan, 100 gehitxi gora, 100 ni hori numeroka esan da, esango lot, gauzia da, eukibezu kontutan, nundik datorren pertsonia, zu jartzen motazu, 7 gramo, kilogramo karbohidrato egunien, eta bera bakarri dau, baskaltzen arroza jaten oitxuta, eske ez da huin gorden. Apurtxat, inbida, teorixia eta zerritzen dagoen, eta hor tarteko puntu bat topau. Bai, pertsonan egoeri da ikizkat ikustia, ez? Laku edan da, ida eguneroko, eta... Bai, eta ziboki. Ez que adibes, imaginau, 5 gramo, kilogramo karbohidrato hartzen dagoen pertsonatek, imaginau, 70 kilogramo, bada 350 gramo karbohidrato egunien. Osa, ez dakit, egon bizare, ikusi bezu, aberro itxuta dagoen pertsonia hortara, ez, eta poliki fan rekomendazio horreitara. Vale. Hor daue zuk Instagrameko posten jartzen duzuna, ez da? Nutrizioa ez dela matematika. Eta igual garrantzitsuena izen aldala pertsonari adaptetea, edo testuinguru guztia ikustea, pertsonako itxan munduet eta bere testuinguru gai da oso diferentea, ez? Bai. Ez que, jaro, testu hori egon nagoen, konsultan konturatzen itzen, hori, ez que ez da matematika, zuk ez que ez da tipo 3.000 konsumitzen dut eta 3.000 jan, bale, baina ez dakit, igual pertsona horrek, jo que se, dauko familia bat, edo ezin dau sukaldatu, edo ez dakit, nekatuta, ez dakit, bai. Ez que pertsonekin lan itxian politxo, hori, Mikelek eta Landerzuk ez tozu ebiko pauta berdina, ni de palo. Ibida kontut, pertsoniak zer, ze itxen dauen, ze bizi dauen, ze... Igual zientziak eta teoriak esan da hori, zuk esasuna, ez? Neurri 5 batzuk, baina gero pertsona bakoitzak hori, pertsona bakoitza desberdin izango da, eta hori da, bai profesionalan lana ez da bakarrik, edo entrenatzaile baten lana ez da bakarrik, teoriak esaten dagoen ipintxe hor, zorrotz, gero bakoitzak ukingo dago. Gero pertsona bakoitza desberdina eta ukingo dago bere plana eta nutrizioen bardine eta arlo guztizetan, ez? Bai, karo, teorixa hori bierrezkoa da, hortik dator, eta baina, klaro, adaptau inbikozu, azkenen gure lan hori da, adaptau bikozu pertsona bakoitzera, teorixa hori. Bai, guztiz ados.
Bale, honegaz lotute be bai, testu ingurue azaltzen duena, eta igual adibidez entramendu karga igotzen dugunean, zein seinalek erakusten dozkue agian ez gauzela nahikoa jaten. Ba, izango zen apurtxoa lehen aipatzen ditutena, baina esken nik uste dut nagusiki dela gaixau neiketik, humoretik, bai, osea, egunerokotasunean igarriko da energia, eta entrenamenduak hasieran igo dugunez entrenamenduak, ba, seguramente errendimendu hobetu ingo da, baina epe erdi luzera horbe bajatzen igarrikoa, edo ez da hobeto rekuperauko, edo bebai desmotivazioa, osea, igual ba naukan zaut eta ostras, ba, desmotibau nau, osea, pixkat sintoma olakoak esango nitzuke pertsoniak igartzekoak. Hmm. Eta rekuperazioa hobetzeko, zeintzuk diez entramenduan ostean kontuan hartu beharreko gakoak? Bueno, rekuperazioa beho oso importantia da, Dein batek esan zuzten, karrerak eta entrenuak ez diela bukatzen tipo metaraia gautakoen, rekuperazioa jarraitzen daela. Eta ba hor hor, erabiltzen da lau R kontzeptua, dala rehidratar, horien likidua rekuperabiko itxuzu, refuel edo berriz betetzeko, badibez, karbohidratua gastatzen daunez, depositxo horrei berriz bete biko die, gero repair, izango zala ba, muskuluak eta rekuperatzeko eta proteina sartuko gitxun, eta bestia rest edo deskantzua. Orden ba, gauza dan horrei kontutan eukibiko diez. Berriz ba, proteina, karbohidrato beharrezkoak, berdurak bai hortzen pixkat, baina igual kasu hortan bestiek daukien nagusitasun gehiago, eta hori hidratazioa. Vale, oso ondo, bai. Bale, itziko galde batera egunerokotasunekoa, eta sartuko gara purbet errendimendura edo entrenamendura, bale? Zer da nutrizioaren periodizazioa? Eta ia monaldo zuzen aholku orokor batzuk egunerokoan erabiltzeko. Vale. Periodizazioa da, azkenien, kirolarixa bagare, egun bakoitzen ingo kirol desberdin bat, edo kirol jarduera desberdin bat, ordu gehiago gutxiago, intensia gehiago gutxiago. Periodizazioa izango litzake, elikadura adaptatzia, hortara. Osea, ze temporada fasetan gauzen, eta bai, errendimendu, egun adibidez. Egun baten, entrenatzen dugu 2-3 ordu, gastu gehiago egongo da, deskantzo egun baten baino. Orden gorputza se supone hor energia gehiago inbierdotazula. Hori pauta batzuk erabiltzeko, nik beti esateko konsultan, plateran metodua, ez una itxegatzu esoi bixoi. Bueno, Mikeli, bai. Bai, laurdena, erdia, ez? Bai, orduen, platerak eukibideu lehen aipatutako karbohidratuak, proteinak, karbohidratuak, grasak, eta vitaminak eta mineralak izango zela frutak eta verdurak. Orduen, karga gehiago edo gastu gehiago daukon egunetan, karbohidrato edo energia parte hori haunditxu inbiko zan, eta plateran proportzio haundi bat izen bierko zan, eta deskantzo gehiago egunetan, berdura gehiago eta karbohidrato gutxiago. Pertsonian arabera, gero pertsoniak eukiko helburua, pixua hartzeko edo bajatzeko edo errendimendua da diferentia, baina, pixkat hori. Periodizazioa da, kirol, egun bakoitzera, edo temporadako fase bakoitzera adaptatzia jan horrik. Osa, izango zane, pixkat, urrengo gunien edo egun berdinen dekogun entrenamientuen arabera, gure plateran forma edo platerien dekogune pizkat aldatzea, ez? Makronutriente batzuk igual gehiago atxena badekogu edo entrenamiento gorba badekogu, intensidade badekogu, igual hidrato gehiago, eta pizkat aldatzea entrenamientuen arabera, ez? Hori da. Seguramente, danok ez, baina hemen entzungo dauen jende korrikalarixak, urrengo goixien karrera bat badauko, normalien zer rafaltzen dugu. Arroza edo pasta edo segaitxiko hori itxen dugu. Segaitxik, energia gaixo mutu eskulako. Bada, berdina itxia, baina entrenamendutan bebai. Osea, pizkat horrekin jokatzia. Bai, eta nik ustot hori, gentiek bai lasterketarako eta egiten dauela asko, eta baina gero igual entrenamenduetan edo hastien zier, ez tekola inbeste kontuen urrengo eguneko entrenamendu edo iribea hori asko pastan jaten, eta gero gertzen da. Energia aldetik eta askoz be konstantia eta gero hori, entrenamendu gorra daeko zu aurreko gunien edo pizkata hunditu gozu hidratuen kantidade hori, energia gehiago zu, entrenamendu beto doie, gero rekuperazioen belaguntzen dau,
Bai, eske oso importantea da. Gero egisa, konsultan bai jatel, osea, eukiozula base bat, egoten basere egunero kriston kantia desberdinak itxen, pertsoniantzako bez horatzeko zehose izaleke. Baina bai, eske elikadura, adibidez, supongo, entrenatzaile bueno, edo kantzauta duen pertsona batek, igual, entreno karga hori bajauko dau, hemen da berdin, osea, geixo gastatzen badau, joan biko dau, eta gutxeo gastatzen badau, bueno, egunerokotasun hori mantendu biko dau. Eta hori bai laguntzen, horretan bai laguntzen dago asko, entrenotan zer, osea, entrenotan jatia bai importantia ikusten dut, hori, disponibilitate baju hortara eseltzeko. Vale, oine galdera pizkate polemikue. Bueno, azkenien da pizka modan dauen gai bat, eta da baraua. Hori, baraurik korrika iki edo zuzean ikusten dozu. Baietz, ezetz, edo pizkate egoeran arabera. Pizka zer gaitik ia saldo altosun. Depende. Segun pertsona, segun egoera, ez da mundu bai rekomendoko notzan gauza bat, ze askotan zuk esan duzuna modan dau eta horregaitxik asko gitzen daue. Ez da pertsonian egoria aztertuko nauke. Gaur egun esaten da, barau aldixen faten basare eta grasa oksidazinua eta geixo landuko zura, izaleike, baina ustot beste gauza batzu da zela, importantiagoak hori baino. Eta importantia da jakitxea noiz fan, barau aldi hortan, adibidez, intensidadeko entrenamendu baten ez nauke gomendatuko. Izeten bada, ostras, goixien jaikitzen az eta inbio rodaje txikitxo bat edo, pertsona hori oitxuta badau eta izeleike alternazio. Baina ez da, bai edo bai, barau aldixain gomendatuko nauken zeo zer. Gero bai, askotan pasatzen da, eta askotan ikusi dut, jendia, ostras, gure eta purtsa grasa erretzia, ez dakiz zer, barau aldixen urtengo naz, eta gero, karo, bueltatzezari etxera eta gotu kriston gozia. Da orde gateozu, bider bost. Bueno, orden, kontestuako itza aztertu eta ikusi gozaldu, ez? Barau aldixa, entrenotarako lagunduko ustez. Así que, bueno, depende. Vale. Gu bai horre pizkaten nik lehen beti. Ni beti juten nintzen baraurik eta horre indogu ze aldaketa batzu, jarraitzen dut batzutan baraurik juten, baina bueno, ikesi dut intensidad entrenamientuetan eta pizkat sozergo saltzen eta izan igerriot, energia gizabe bai, eta gero zuk esan dozun, eta lan berredi bai barri pasetan jako nik uste, gero ez eltzi etxera kriston goziak, eta gero lau egunetako izatien, bai. Gero bai, zentzu honetan, bai, Esan. Zentzu honetan nik ustote badauela bai pizkate beldur pizkat, edo igual izan leikela interesgarri ze bai, edo tresna interesgarri bat jentia ikusteko ez dauela behar beti sozer gozaltzea edo sozer jatea, eta tripautzik edo aurreko gaban ondo afaldu eskero bai, gorputzekin aldauela kirola goizien, eta azkenien goizien goize urten bier basara, azkenien zeiretan urtetzen basara, ez natu bierri zetie bostetan sozer gozaltzeko, zabe bai, gorputzek rodajetxo bat inbierbozu goizien goiz, urten alzarela da, gozaldu barik, eta beldur hori kentzia bai, nik uste importantia dela. Bai. Eta hori, bai, hori da. Eta zukeratosuna batzutan, goizien goiz jaiki bizare edo kutzulako familia edo lana edo, igual hor izeleike aukera bat. Eta hor daz, aukera ezberdinak, aurreko gonien gehiago afaldu, edo, bueno, rodaje bati, nahizta gehiago ezafaldu rodajea, baina motza izatea, bai. Baina horregaitxik ez da pertsonan araberakoa. Beste batek igual nahixo dugu goizien jaiki eta gozaldu nahizta goiz izen. Baina bai, rodaje laseixa bada ez da ezer pasatzen, eta, bueno, interesgarri zeizeleike bilur horreik entzeko, eta adaptazio batzuk eukitzeko bai. Vale, eta honekin lotute, erabili geinke bai jateku edo bilatzen dugu zen adaptazio fisiologikuek pizkate indartzeko, adibidezuk esausune baraurik urtetzie, pizkate grasen oksidazio hori pizkate horrekin laguntzeko, edo badauz beste teknika batzuk pizkate fisiologikoki be laguntzeko? Nik ustot fisiologikoki geixen laguntzen dagoena grasak oksidatzen dala entrenamendua de por si. Entrenatzen soietzen nahinen, bai karbohidratoen oksidazioa, bai grasen oksidazioa. Ustot, efikazagoa dela hori berez baraurik urtetzia baino. Horren alde hortatik konstantzia bat. Eta
eskenik, lehengo, nire konsultera datorren pertsoniai lehengo gomendioa ez da izango baraurik entrenatzeko inoiz. Bakoitzauko bere ikusteko puntuak, eta baina eskenik horri, askoz arrisku gehiago ikusten zaten ez, normalien gutxiago jaten duenez, ez da lehengo gomendatuko nauken zeo zer. Pertsona bateia, entrenatzen jaten badau, ez dakit oitxuta badau, baiz, eta hor bai izeleike, ostras, guazen probatzera igual oksidazio hortarako adaptazio bat. Igual, ja, ez da, base bat daukon pertsona hortan, bai jarriko nauke erramintxa berri moduan edo estrategi berri moduan. Eta beti hori bai, intensie bajuko entrenamendutan. Ze bestela azkenien, intensie daukotzu, urtengo zare eta ingozu, baina ondo entrenauko, eta igual, kalte edo perjudika baino. Baina izaten lasai bat edo, hor adaptazioa base bat daukoten, hor adaptazioako izeleik erramita berri bat, eta gondo golik nahi, gorputza bai oitzeko egoa horreit. Vale, oin itxin gugu barauaren kontrakoari buruz. Urdaia entrenatxari buruz, jateari buruz. Good training edo train de good ezagutzen dana urdaia entrenatzea, zer da hori eta zergatia garrantzitsua adibidez distantzia luzetako lasterketetan? Vale, urdaia entrenatzea, da hankak moduen, baina janakin, basiko eta importante. Da esan dutena, gu karrera bat preparau nahi bau, karrera hori preparau da entrenamendutan. Azkenien karrerak dira, entrenamendutakoa estrapolatzia bertara. Orduen, gu karre bat badauko eta bertan gelak hartu behar baitzugu o sandwichak, o platano bat, o frutosekoak, berdejat, hori probabiko entrenamendutan ikusteko, guri ondo itxen duzkun, ez, eta gorputza bitzeko hortara ikusteko zelan toleratzen duen, eta gero poliki-poliki bai, kantidade altutxoak sartzeko, gure gasolina be gehiago aprobetxo balizateko. Eta hori azkenien urdaia entrenatzea, fatia, janari desberdinak probatzen, eta karbohidratoen kasuen, karbohidrato dosisa igotzen ikusteko zein dan guk toleratzen duna. Vale. Eta hor periodizazioan imaginatzen dut egongo dela, pautaren bat esan duzun moduan, igual lehengo janari naturalak, gero joan jartzen karbohidrato sinplauak geletan edo, ez da? Bai, hori da. Horra itxi da importantia bai, hor pertsonia zertara duen oitxuta esango dut. Batek ja gelak hartzen baitzu, igual hortik hasi zeike. Baina bestela espadau bape oitxuta jaten, hor hasileike periodizazioan adibidez aurreko otorduen karbohidrato gehiago sartzen, hori beda pixkate entrenamendu urdaia lantzeko modu bat, eta gero ja poliki-poliki janak sartzen. Igual gero ordu betien sartuko dago platano bat, eta gero ja hasiko da gelak probatzen, edo membrilloa, guaiaba, edo bai, horbe fasiak da, segun ze mailatan dauen hortik astezare gehiago entrenatzen. Ja pertsona batek, dauko super entrenauta, hor igual probau zeike, karbohidrato kantidadia igotzen, ze toleratzen dozu ondo, zerre, ze darixen sartzen, daz fase desberdinak. Eta ikusten die, adaptazioek ikusten die zentu horretan, adibidez, igual ez dugunen bihar da, inoz gelak esartu ez, eta gero lasterketa batera jun, eta 3 orduko lasterketa baten, 5 gel hartu da, normalena tripak edo arazuek eukitxe ez. Ikusten dira adaptazio bai jaten ez dauden jentiek hori azten danien hori urdaia entrenatzen eta ikusten da zelan gero eta gehiago toleratzen dauen. Bai, hor kanbixo ondixea goten da, azkenien, zu espazaz oitxuta igual hasieran hartzen duzu gel bat edo bost eta txarto, baina hori entrenatzen bozu, normalin egotea kriston adaptazioa eta inkluso gorputzak eskatu itxen dutzu, igual lehen kosta buitxe gatzu nordu betero zerbait jatia, eta gero igual 40 minuturo, ez dakit, adibidez hor kuriosio eukinoen ziklista bat, ez dakit, igual hasieran 3 ordu terdiko entrenamenduak portuekin eta holan, igual jatesan platano bat, edo erdi entreno zuen, gaur egun ja, hartzau gel bat, bibixeiko handixeetako bat, igual ordu erdiro eta gorputzak eskatzen dut, eta gainera, eta bera bedau superpozik, ni bena oso pozik, eta hori, baina ezke da oitzia. Askotan igual ez du sartzen bilurra gaitxik, eta gero ja azkenen gorputzak eskatu itxentzu, hori barik goziak insoiet, bizitzatik.
Eta gero errendimendu bai igarriko dan bai aldaketi, ez? Azkenien zu joten bazara gutxi jaten 3 ordutako entrenamiento gogor baten platano bat jaten bozu, de repente entrena egiten bozu eta ohitzen bazara gelak sartzen edo beste janai naturala eta askoz begeiza jaten dozu, azkenien entrenamiento horretan ukimos un rendimendu bai askoz hobia izango da, ez? Bai, eske horrek errendimendu, momentuen hobeto igarriko zare, hobeto edo kalidade gehiagokin entrenauko zu, lortuko zu hor bi horzun intensidade dana, eta gero rekuperazioen behaz, claro, importantea, urrengo honin berez entrenau bihar bozu bai, rekuperetia, orduan, eske niretzako da basikoa. Egisa, nutrizionista bakoitza dokola bere ikuspuntu, osea, uste dut pasaitzela ikusten iria ze aldetakoa da, baina eske ni horren oso aldekoa naz. Bai. Eta ez bagauza adibidez adapteta gel horiei edo karbohidrato asko hartzeari, ze arriskua egon aldiez adibidez geletan, alderdi bukodentalean edo urdaileko arazoetan? Bueno, entrenauta egon ez entrenauta, azkenien gelak azukriak die, orduen bukodentalerako eta aginentzako igual ez da honena. Así que entrenamendu hostien bai gomendatzen da agina garbitzia albada. Hori, eskeda azukria. Baina, karo, ez pasaz entrenauta arriskua hundixena izeleik, bai osasunerako, bai errendimendurako, arazo gastrointestinelak eukitzia eta karreran edo botaka, edo kaka itxia, edo tripako mina, edo orden hori bai entrenau bida. Berdin jan gelakin eta bai soliduekin be bai, Eta gero da zor gel, eski gaur egun gel desberdina da, lehen danek zaukin igual 15 gramo karbohidrato edo 20, baina gaur egun 30-koa gutxi moduen ikusten. Desan gure, ez pou toleratzen igual ingeike gutxi aukoak hartu, eta gehiago toleratzen dugu, 50-koak, 55, inkluso 60-koak dauz. Eta gero teksturak, zaporiak, fatia probatzen. Eta ez dauki zertan gelak izen, bat ez be, luzietan eta ultretan gelak, eski ez dakit amasoi gel hartu behar baituzu, behitu guai. Guaiada adibidez on. Eta hori adibidez da oso praktikoa iruteko eta ondo toleratzen da zeo zer. Bai. Eta zelan topa aldugu oreka hori, azken suposatzen dut astero edo gunero gelak hartzi ez esan dozune, osasun bukodentalerako edo osasun orokorrerako bai, ez tala hona izango gunero gelak hartzen egotie, orduen zelan topa baldugu oreka hori pizkate kombinatzen janai naturala gelak eta holan edo lakot? Bai, nik adibidez konsultan gomendatzen dut, imagina, eguneroko edotasunetan edo entreno normaletan edo lasaizetan, igual soliduak eta jangeike, ez bakarrik osasunerako, bai, ikusteko soliduak zelan toleratzen duten, edo, pixkat aldatzeko. Eta horri zeleike edo frutia, izeleike ez datil batzuk, fruta deshidratau desberdinak, izeleike sandwichen bat, horri guaiabak, mentilluak, aukera ezberdinak daz. Eta gero igual, bai komeniko litzake, karreretan gelak erabili bier baditxut, entreno espezifiko batzutan gel horrik entrenatzia. Orden igual hartu gaike, ez dakit karreria, ez dakit treia itxen dut, erdi maratoiak. Igual, tirada luzetako entrenamendutan asteburutan edo, probatzia jan horrek. Eta baina gero adibidez, azukrian kasuen, azukria normalin txarto ikusitza dago, baina errendimenduan izango litzake. Osea, kontestuan arabera be, hori, azukria hona txarra, hombre, ez, balo. Baina errendimenduan postordu itxen eta letxuga bat janta, benekate. Bai, pizkatoreka biatzi ez, eta hori, azken zure segun eta zenbat entrenatzen dozun, behar dozun, igual behar dozu asko esan dozun, azukri igual egoera horretan biharrezko da. Vale, eta lasterketa egunean garazi, zer gozaldu edo jan behar dugu irtera aurretik? Askotan esan dute moduen, oin arte probauta daukouna. Importantia izango da batez be, sartzia, energia izango dana karbohidratuak, bai komplejoak, bai simpliak, adibidez, ez dakit tostada batzuk izeleikez, mermeladiakin, edo cereal batzuk, cornflakesak edo lan, baina pixkat oitxuta gauzena, esan gurot, imagino, pertsona batek,
Osea, hor sartu karbohidrato konplexua izango zala ogixa adibidez, eta simplia izango zala azukria adibidez mermeladia. Baina pertsona bat oitxuta bada, gustatzen, aguakatia eta gaztaia, igual horrekin ondo bategako. Baina nik, bai, segun, batez be, karrera motz edo erdixetarako, bai, gomendatuko nagoen karbohidratuak, eta batez be hor mermeladiak eta tripetarako nahiko ondo itxen dagoelako. Zuk azkenien, olixua, aguakatia, gaztaia, olakoak espasaz oitxuta, igual gero urtatzen zenien bai, tripetako arazoak eragileike. Orden hor, kargatxo bat ingo nauke karbohidratuai garrantziak emunda. Nik nire kasu ipintzeko nik lehen hori gozaltzena denien edo beti oituten egoen aguakatie ogizaz jatera, da oin egin dugu pizkate intensidadie deko gunien edo lasterketa deko gunien, hartzen dugu ogize, baina mermeladakin, eta gero gertzote ordu betien perfecto nahuela, hartzote energia, ordu betien perfecto nahuela digestinu super bizkorrekin dutela, da perfecto nahuela horrik aiteko. Bai, eta zure kasuen arroz kremia bai ondo. Bai. Nik enabela ezagutzen, baina hori, nindote porri txiki bat, eta arroz kremia bai hori hidratu esartzen dozuz, ez? Eta gorputzeko ondo barneatzen dauz, digestinu egiteko super bizkorra da, bai. Bai. Baina horregaitxik, osea, Mikelekin dago moduen, azkenien, nik bai naike gauzak, baina azkenien norberak probatzen dago, eta ikusten dago, ostra, beitu, honekin ondo itxen duz, honekin ez, bai, osea, batia probatzen, baina nik hortik tiratuko nauke. Edo membrilloa be ondo dago, osea, holako gauzak. Vale, eta zenba denpora lehenau? Gitxi gora bera, barazi? Lasterketan aurretik? A ber, berez, gomendixo orokorrak diez, 2-3 ordu lehenau, baina ez dakit, igual pertsona bat oitxuta da ordu bete lehenau jatera, edo... Baina berez, 2 orduko margena, bai. Claro, gero karre batzuk super goizazten dira batez be ultrak eta orduen hor igual ez da hori be pixkat entrenau bida eta praktikau. Asteburutan edo tirada luzietan probukot aber niri zelan itxen duzten ondo. Bai, baina orokorrien 2 ordu lehen. Vale, perfecto. Gerto. Vale, eta lasterketan zehar, zenbat hidrato hartu behar dugu orduko edo, eta zelan egokitzen da hori intentsitatearen eta iraupenaren arabera, lasterketaren iraupenaren arabera? A ber, badakin nire erantzunak da bezala depende izaten, baina eske ez dago erantzun zuzen bat. Segun pertsona dauna eta lan. Berez, rekomendazioak diez, ez dakit, ordu eta laurden neko baino iraupen motzagoa dauke, eta bierrezkoa zeo zer hartzia, baina inkluso enjuageren batek dultziak ino lagundu leike, ordu eta laurden 2 ordu terditarteko entrenamentu, 30-60 gramo karbohidrato orduro, gomendatzen da, eta 3 ordutik gora, ez 2 ordutan izango zen, 60-80, 3 ordutik gora, probauleke, inkluso 80-120, batez be hori ziklistek eta igual hartzen da bidea inbeste. Baina da ez dakit, igual, ez dakit, Mikel dago entrenatzen, eta dago itxuta hartzen 60 gramo orduro, eta Landersu 80, eta pixkat da hori probatzia. Niri bai gustatzegat konsultan, igual hastia, imagino, 40-50ekin bale, baina fatia probatzen geixau. Osea, hidrato geixau sartzen eta ikustia bakoitzantzako zer dan honena. Adibidez, korrikalari batekin ikusi nagoen, igual heldu gitzen, 80-90 sartzera orduen, berak asfaltua itxen dago, baina berai hori jako nahi ondo faten, eta hobeto mugitzen da 50-60 gramo orduro. Beste batzuk igual 80 dabitz orduen hartzen eta superrondo. Orduen da, hori bai da pixkat entrenau bidana eta ikusi zer dan toleratzen dagoen bakoitzak. Vale, eta hori ikusten da, gero eta gehiago ikusten da, edo hori bai beste moda batez, zenbat eta hidrato gehiago sartzie, hobeto ikusten die, joden, ikustotez lokurako Instagramen eta jentia sartu dozela 180, 200 orduro, orduen badau tope bat edo zientziak edo tope bat hortik aurrera ja ez daula merezi gehiago sartzi edo zuk ustezu zenbat gehiago sartu orduen eta beto. Limite batera arte nik ustot. Zientzia bintxor, ez dakit, 120 orduro bai dau demostrau eta bai laguntzen dauela, 180, ez dakit, egiten da ez dut irakorri, pentsagat barbaridade bat. Ez dakit horrek gainera ez dakit hori zelan dan sostenibilia igual karrera motzetan, baina luzietan hartzia orduro asko pentsatzegat. Egiz esan da... Triatleta bat ikusi nahen... Bai, triatleta bat, bai. Bai, ez dakit, gainera Ironman baten edo
baina, karo, gero bai horrek Blumenfeld edo horrek Noruegu bai, hartzen da pilo bat, baina gero lasterketa askotan erretira egiten die, egoten dilako reskina baten botata. Bai. Orduan ez dakiz puntora arte merezi dagoen. Bai, eske hori kantitate altu horrek, igual pare bat ordu itxeko, brauzeke, baina hori, adibidez Ironman baten hainbeste ordutan, oso zaila itxegat, ze karo, osea, numeroak errex esaten die, baina, adibidez, 120 gramo orduro hartzen diez, osea, gel pilo bat, edo, bueno, gaur egun asko erabiltzen da bai, edarixetan hidratua sartuta, eta hor, baina, osea, hori gero praktikotasunien erun inbidal, eta zuzaz, karreran, zaz intensidadien, osea, ez da zoietela lasai eta jaten. Orduen, hori, teoriatik praktikara salto handi bat dago. Gero, suposatzen dut dai, desberdintzie pizkatu dai, profesional batek zeinan dauena lasterketa baten edo txirrindulari batek olako tour baten edo korrikalari profesional batek egiten dauena, eta amateur moduen benetan merezi dauen hori eitik, edo, ez nik uste hor desberdinduko dela dai profesionala dana, da ez dana profesionala, Bai. Bai, eske gaur egun igual oso adiez turrien alik eta geixen hobeto, ze daukien gastutzarrakin, behintzat bitarte hortan rekuperatzeko ondo. Baina horra da pixka probatzia, osea, bai, pertsonien arabera. Gero askotan saiatzen gara profesional moduan entrenatzen tola, baina, karo, eske kontutan eukibiau, eurak daukila deskantzu geixau, hortarako bizi diela, daukila super entrenauta dana, kuadrikulauta, eta gu, daukula gure logu txitxia, lana, igual ez da lain erresa, ez da la dana gelak hartuta ondo fango jat, igual beste gauzatzuk daukiela garrantzia, horre baino goixau. Bai, eta nik uste hori dala, gaur egun sare sozialen arriskue bai hori dala, ez? Ikusten dugu zela gauza batzuk emoten dau normalak diela, baina hori, gero pertsona hori igual profesionala da, egiten dago olako entrenamiento bat, edo sartzen dago horrek hidratuek, eta gero etxera doie, botatzen dago 3 ordutako siesta bat, arratzaldien bebai beretxien dago, eta zu jumizara lanera, orduen, bebai pizkate desberdintzi eta jakikie zein dan bakoitzan leku, ez. Bai, totalmente. Baina, bueno, nik uste probatzia ondo dauela, esango, bakoitza kuriosia bakotzu zenbat hidrato hartu zeikien edo, ikusi zenbat, eta itxemo asko bada, gutxi hartu gutxu, eta gutxi bada gehiago, oza, da pixkat jokatzen fatia. Bueno, nik aprobetxaukot lagun batentzat galdera galdetzeko. Badakiten dozula lan, bai, lagun batentzako galdera. Badakiten dozula lan, bakiarreko korrikalariekaz, edo korrikalari bategaz behintzat. Eta ze pauta orokorre monalotze zuze bakiarrak korrika egiten duzuen pertsona batea, adibidez, hori komentau dugune, igual 2 ordutan mantentzea ez da inzaia, baina igual 10 ordutan elikadura hori mantentzea da beste movida bat, ja. Bai, a ber. Zelan gestionetan dozu, bai. Bakiarra alde horretik da lokura bat. Karo, ordua asko inbier baitxu, 24 ordutara bagoiet, importanti izango da, ez da, hidrato karga konstantetxoa mantentzia, baina horra dibes soliduak sartzia. Eske hor bestela janakin bakarrik, bakiarra da azkenien karrera bat, ez dakizien jendiak, da 6,6 kilometroko zirkuito bat daukotzu ordu bete itxeko, eta gero, imaginau, 55 minututan itxen bozu, bakotzu 5 minutu deskantzatzeko. Gero berriz urten bizari, holan da. Orduen, adibidez, ni laguntzen agonitzen bakiarreko irati, bere nutrizionistia beste bada, Ainoa, eta bera jarri zotzana da, abituta diamantura da etortzen zan bakoitzien, jatezagon zehozer. Eta gero korrikako buelta bakoitzien beste bat. Eta orden, 50 gramo karbohidrato ordutara heltzezan gutxi gora bera, eta saiatzia hori konstante mantentzen. Eta, karo, hasieran saiatzen gitzen, jarraitzen pautia, tal kual, baina gero, karo, saiatzen nien 20 ordu, igual batok eta jatzuk guaiaba, eta zuri guaiaba jatu sartzen. Orden, inbezu sopa bat, txokolate bat emun, ez dakit, osea, pixkat horren arabera. Baina bakiarrerako adibidez, konstantzia hartuko nauke, ez lehengo hartzen dut hidrato pila eta gero 0, eta aprobetxatzia geldi dagoen momentu txori zertxo bai txikisa jateko, eta igual bueltako hori bai. Bai, eta bai osea, inbeste orduan bai gorputza entzutia, ostra, bai iguale jatzen inbeste platano bat, baina bai arroz apur bat emutia. Vale, eskerrik asko, esango txete laguneri. Horren
gainen beste galderat, Garasi, olako lasterketa luze-luzietan, momenturen baten hasibiko ginen edo gomendagarritze da proteina edo grasak sartzie, edo hidratu egizango ziren batez be. Interesgarri. Gainera, erresistentzia ultretan da gero ez dakit garrantzi gehiago, edo bai modan jartzen da proteina grasa apur bat sartzia. Nik horren bentaja nagusia ikusten zatena, bentaja bat ikusten zatena da pixkat, zaporia eta aldatzia eta karo, karbohidratuak bai sartu, baina dana da dultzia, edarixako dultzia, gelak de dultzia, orduen alde batetik horrek lagundu leike, hobeto toleratzen edo ordu gehiotan jaten laguntzen, gero hain desgaztea hundixa danien, gras horrek bai lagundu leike hainbeste energia galdu ordez, hori rekuperatzen, eta proteina bai, nik uste muskuloa belagunduko zila, ordu asko dielako, eta igual desgaztia zaina hundixa izateko. Orduen bai, eta gainera, luzien kasuen, intensidadia bebajua da. Orduen, tripetarako arazo gutxio egoleik esalde hortatik. Adiez, proteinak eta grasak, igual, ez diain ondo digeritzen, edo geixo kostatzako gorputzai, karbohidratuei baino, orduen, ez dakit, sprint baten, edo 10 kilometroko karra baten, ez diain gomendagarrixak, baina ultretan intensitate bajua badanez, hobeto tolerauko da, eta orduen tripetarako be hobeto. Orduen, hor bai izango litzak ez gomendagarrixak, hori tarteka eta periodizauta, ez karrera osua horrekin ez dozukiko energiai, baina bai puntu batzutan olako janak mutia. Vale, erto. Vale, oso ondo, interesgarria. Eta hidratatzerakoan, Garasi, ura bakarrik, da nahikoa, edo sodioak eta elektrolitoak ze paper deukie hor? Garrantzia ondisa, azkenien, deshidratazioa, izarditzen duen adibidez, ura izarditzen du, baina horrekin batera, elektrolituak, orden importantia da, edarixen guzti hori rekuperatzea. Horren kontzentrazioa lortzeko, berez isotonikoa izango litzakena dauko gatzak, edo elektrolituak eta azukre pixkat be bai. Orden, karrerian arabera importantia da horrek rekuperatzea. Gatzak batez be, bai pastilla moduen, bai edari isotoniko moduen, bi aukerak daz. Baina urakin bakarrik, karrera motzetan bai, baina bestela ez da reponitzen galtzen dozu likidua, guztiz. Vale, eta lasterketa baten barruen, lasterketa luze baten barruen, eukiten boguz tripetako arazuek edo botaka gurie edo sentazio txarrak, zer egin gomendu momentu horretan? Alda olako gomendioren bate... lehenengo nik uste apurtxoa lasai hartu, pistoia apurtxoa bajau, eta nikolakoetan gomendatzen dut, aldana inbida, bat egot maia botata da diarreakin, hor saia, baina imaginau, nau tripako minekin eta nau konpaduta auta sanguitxoa, baina eja sartzen, habituaia mentutatik adibez, zer hartu nahik, eta igual, fruta apur bat hartzen dut, edo... Pixet, gorputzai bihar dauen hori emutia, aber bueltia emuten dutzen. Adibidez batzutan paseta jat, imagina korrekalexeak ultrak itxen ditu, lehenko ordutan oso ondo, baina ejat sartzen ja, hemendik aurrerako gelak. Igual, intensidadia jau, jan zerbait desberdina, habituamentuak edo aprobetxauta, eta gero, batzutan bueltia emute jako. Baina, aldana. Batez be hori esango nauke. Baina nik ustot, karretan saiatu behar, nutrizioa da gehiago prebenitzeko zerbait. Orduen, ez da ura eranbiot deshidratautan hauenien ze, orduen erangot golpien eta horrekin guztripak txartu. Orduen, nahizta ez euki egarrixa, saiatu bina hasieratik, trago txikitsuekin, eraten, isotonikoak, gatzak, janak bez, eta pajaria agertzagatenien hartukot platanoat eta abertzelan ez. Nahizta ez euki gozia, fanbigare hasieratik jaten prebenitzeko hori. Eta holan eta entrenauta bebai, uste dela pixka tripako arazuak ekiditeko momentuak. Gero ultretan, edo zer gauza pasau leike, leike hotza, edo egun txarraukot, o sigmaz tripak itxijat, edo orden gorputza entzun, eta aprobetxau pixkat, hori, beste elikadura mota bat, edo inkluso ejat sartzen solidua, igual edaritik tiratuko tidratuekin apur remonta barte. Eske espada jaten ultraluze bat, UTM bat, imposibilia da itxia, ez da, 80 kilometro, besta, 20 kilometroko bat bukatuko zu, ingozu, baina ultra baten esposu jaten ezare helduko bukarera. Orduen, aldana. Vale, oso interesgarri ze. Vale, eta
emakumezkoen eta gizonezkoen artien desberdintasunen bat egongo zen elikadura aldetik, kirol nutrizioen edo... A ber, behar izan desberdinak dauki, baina, bueno, azkenean mutil batetik bestera diferentzia gongo den mogen, neskatik mutiletara bai. Lehen, ezauen BAP estudixoik emakumien gan, orduen dauz estudio falta itzela. Baina gero ez da garrantzi gehiago mutagako, osasun hormonalai, ioroko eukitziai, orduen, desberdintasuna, segun, bai izango pertsonian arabera, baina nik uste dut, akats bat itxon da, bai, gutxi jatia, baina ze mutilak, gehiago gastatzen daue, behar gehiago dauki, orduen, neskak jango, zestako hainbeste behar izan, eske igual bestiak beste behar dozu. Orduen, nik hor neska mutila ez do diferentziatzen, pertsonian, hor bai izango pertsonian arabera, ze nuntzen, zer ritzen, bai. Baina askotan hori, konparatzen, estudizuak estaz, eta gero hori, pentsatzen dugu, neska gaelako gutxi hau janbio, gutxi gasto gutxi doko, bale, egisa da, baina behar beste janbio, bai. Bai, segun pertsona. Bale, Garazi, sartuko gara suplementoakaz. Ingo gu joko moduko bat, bale? Aipatuko gu suplemento batzuk, eta badakit dauela, hori, pertsonaren abera bakoitzak eukingo dauela behar izan bat, baina, ingo gu poblazio general baten, mendiko lasterkarietan, ia uste badozun badan suplementoa moda bakarrik edo merezi deuen, bale? Aipatuko guze suplemento batzuk. Bale. Bale, lehengoa, kreatina. Interesgarria, xelek. Arrazoi emokio? Magnesioa? Bai. Gure hau zuzo zer komentau, bai. Ez, magnesioa, segun, ustot modan dauen zeo zer dala, baina estudizu bai, eske gauzia da, Australiako institutua daukon klasifikazioen, zein daukon evidentzia eta funtzionatzen gauza batzu da zela magnesioa, ez da evidentzia hundi daukon zeo zer. Baina, txarrik ez da huitzen, lagundu leike. Vitamina D. Bierrezkoa, baina vitamina eta mineralak azkenien, karo, eske da, segun, defizita badauko oso bierrez. D vitamina importantia daukitzia, baina hortarako, analitika baten jakingo zu, beharra izan daukotzu, edo ez beharra izan daukotzu, beharrezkoa. Eukitzen bozu, nahikoa D vitamina, sobran dauen zehose. Hori bat ez be analiziak eitea, ez? Lehen komentau dozuna. Bai, pixka, mineralekin eta vitaminekin hori, eske hortan oinarritu bizar, ezin dozu gomendatzia gaitxik. Danak die bierrezkoak, txarto ingotzu, eta bai. Vale. Kafeina? Interesgarria. Bai, horrek bai lagundu leike, bai. Proteina hautsak? Segun, interesgarria, baina dioz, proteina hautsa da, Karo, berez, oinarritu bizare zu egunerokotasunien jaten. Eta horrekin espasare heltzen behar dozun kantidadetara, interesgarria izeleiken zeo zer da. Kantidade gehiago behar dituzulako, edo ez dakit, entrenatzen dozu eta zoietz korrikan lanera eta ez dagotzuen boriago saltzeko, hor igual aukera interesgarria, bai. Gero, nik asko entzun dudana, baina ez dakite ia moda dan edo marketinga betalanina. Bai, igual gero ez da gehiago erabiltzen den zeo zer da. Bai, bai. Ez da normalin gomendatu duten zeo zer, baina, ez da ondo interesgarria bai. Bale, eta azkenengoa apurbet orokorra elektrolitoak, ja aipatu ezula apurtzu bet. Bai, hori antia. Bai, azkenean, bai, reponitzeko hidratazioarako eta muskulaturatarako eta importanti izango litzake, bai. Hori bai. Oso ondo. Vale, eta gaur egun, hori, lehen komentatu dugu sare sozialen pizkate arriskue, eta ikusten dugu nutrizioen inguruen dauela polarizazio asko, ez? Gente asko esaten dago edo dieta keto, beste batek dieta paleo, dauzain beste izenak ez dakitez, dieta veganue. Bakoitzak saltzen dau bere dieta hori dala munduko honena.
Orduen batzutan ez dakizu pizkan hundi jo, batek esan dugu gauza bat, beste kontrakue, zuk esango zendun badauela baten bat hobie dela, edo dieta egokiren bat. Ez. Osea, danetik jatia, osea, ez dakit askotan nik uste modakin jokatzen dugula, eta ez, danetik jan bida, osea, bai. Gero batek aukeratzen badu vegano izetik, ondo saiatuko gara adaptatzen hori gehixen horrutza, baina gero, ez dakit zeto adibidez, eski rendimendurako, eski ez totat a ber, patologia batzutan eta bai, baina bestela bizitzarako eta rendimendurako ez totat zentzurik ikusten. Bai, osea, apurra da, etxeko jan tradizio, osea, nutrizio matematika ez da moduen, pixkat, gure aitona monoize jate zauen, apur bat hortik janbigare bideratuta. Hori da nire ikuspuntua. Bat ez itxuretatik eta danetik, ez modak edo, ez dakit. Vale, eta zuk nutrizionista moduen hori hainbeste guru edo hainbeste sare sozialetan ikusten dugu zenolako mezu eta marketingak identifikatzeko, badeko oso erren edo seinale batzuk identifikatzeko zein ikasuen edo zein ezin kasu. Zaila da, oso gero, instalatu dana inpolitxa eta dano gari hain espertuak, baina nik uste dala pixkat logikakin jokatzia eta intuizio batekin. Beti gabitz batai besteai jarraitzen, baina nire intuizioak zer esatu du gozia dukot janin bidala. Ez dakit, guretela fruta bat janin bidala, guretela bizkotxo bat, ez dakit. Osea, pixkat intuizioakin jokatzia, gero bai kontutan eukitzia, sare sozialetan asko dauzela, influencerrak eta, baina zer ikasi dago esango, niri ikasketak faltako jatez, baina, nutrizionistenaz, hortarako espezializaunaz, ez dakit, bakoitzak dauko beria ustot hori be importantia. Gaur egun askotan jarraitzaileak eukitzia gaitxik, igual, ingoitxun nutrizio planinak, edo entrenamendu planinak, edo coache izango nazuria, baina ez daukot, ez dakit, ustot ikasketa batzu atzetik, gero, izeleike, naizta ikasitako pertsona bat, izeneike hobia edo txarraua, eta igual beste batek geixeu daki, baina bentzeia, ez dakit, ze bat dau, urte batzuk da, dau inbertsio bat, denboriana, ez dakit, orden pixkat hortik be, intuizioa, eta gero bai horri kontutan eukitzia, eta baloratzia, atzien dauen landan hori, nunbait, zeo zer jakingo dau, ez? Guztiz ados, bai. Bale, bagarazi, joateko ja elkarrizketa izten, eta honegaz lotute be bai, aipatuko dugu sare sozialetan entzuten diezen gauza batzuk, eta ia zuk esan aldo zuzen ia direzen mitoak edo errealitatea, bale? Bale, lehenengoa. Itsasoko urak hobeto hidratatzen laguntzen du. Nahiko mito esango nahi, gatzak bai, baina ez dakit odoleko komposizioa eukiko lauken egiz esan da. Vale. Baraurik entren hau ezkero, grasen oksidazioa handituko dozu. Hori komentau dozu apur belden. Bai, ados nau, baina entrenamendu hori efikazia izateko bikozu beste basea handi bat, eta gero ja horrekin ja faltagatzun herramienta hori landu. Baina bai. Eta entrenamendu intense baju. Vale. Hori, garrantzitsu. Eze bi orduko intentsitateko entrenamendua baraurik igual... Seriak piztan... Vale. Urrengoa, karbohidratoak gauez jatean gizendu egiten du. Ez, mito total. Karbohidratuak, osea... Eta listo, Bai. Gauetan bai, osea, ez da janeik ez, osea, eta bierrezkoak. Gero, importantia bai, karbohidrato mota, osea, zangot, kruasan bat, donuts bat, horri danak azukre, osea, karbohidratuak diez, eta ez da gita, pasta eta patatia bai. Orden, kombinazio bat da. Vale. Glutenak errendimenduak kaltetzen du, zeliako izan edo arren, izan ez edo izan bai. Ez, mito total. Zeliakoa basare bai, eragingotzu, osea, zeliakoa basare sartu glutenik, eragingo errendimenduan eta, baina bestela glutena ez dago eragiten errendimenduan. Osea, ona da. Vale. Azkenengo biak, zenbat eta proteina gehiago hartu, orduan eta hobeto errekuperatuko dozu. Ez mito. Beharkoz, osea, hartu bikozu behar dozuna, ze
osea, pasatzen bazare, geixo izango, eta gainera proteina beharra baino geixo hartzen mozu, eske ez da absorberuko. Ez, behar beste. Vale. Eta azkenengoa, lasterketa batean gelak bakarrik hartzea da aukerarik onena. Besta. Segun pertsonia oitxuta dauena eta segun ze karrera mota. Perfecto. Ederto, hasi. Honekin amaitu dugu gure galderak. Eta, bueno, eskerrik asko gurekin egotiarren. Eta pizkate ez dakit entzuleren bate gure badau zurekin kontaktau zelan inaldauen, edo zelan dien zure sare sozialak, edo... Bai, bueno, eskerrik asko zuei, zeizen da gainera konversazioa modu. Bai, a ber, bani hori, atxabaltan, nutrizionistienas, atxabaltan dakot konsultia, baina online behitzen dut. Nire sare sozialak die garaziam.nutri, Instagrama, eta emaila da berdina, baina @gmail.com. Osea, norbaitxek dudaren bat badauko, hortik kontaktau zeiki eta erantzungot. Perfecto. Kapitulen ipiniko dugu azalpenan ipiniko dugu zure sare sozialak eta holan, baten kontaktatze gure badau kontaktatzeko, eta gure partez egizan pilo bat ikasi dugu, dana oso ondo hartzen dute, eta eskerrik asko, eta zorionak egiten dozun lanangatik. Nik lehenengo pertsonan dakitela. Eskerrik asko zuei, konfiantzia gaitxik, eta tope podcastekin bebai. Eskerrik asko Garazi. Eskerrik asko Garazi. Bai.